Bihar bozkatuko da lan erreformaren dekretua eta Pedro Sánchezen gobernuak nahiko babes ez baditu ere ziurtzat jotzen du urte hasieratik indarrean dagoen dekretu hori bihar berrestea lortuko duela Espainiako Kongresuan. Hori bai, badirudi investidurako blokea aintzat hartu gabe izango dela. Eta gainontzeko beste talde batzuen, Ciudadanosen, PDK eta UPNren babesa espero du Madrilgo gobernuak. Oraingoz, 172 dira ekimena babesteko prest egongo liratekeen diputatuak. Edonola ere, Sánchezen exekutiboak negoziatzen jarraituko duela iragarri du Díazek eta eskatu die gainera ezezkoa birplanteatzeko. Ez du baztertzen investidurako bazkideek tartean Esquerra Republikanak eta EAJak ekimenarekin bat egitea azken unean. Los que voten no a esa reforma laboral están diciéndole sí al marco de relaciones laborales diseñado por el Partido Popular. Kaixo guztioi ongi etorriak gurean gaur albistegira. Egunero legez deustuko gure estudioetatik zuzenean ari gara. Hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatzen ari dena zuen ganatzeko. Informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Otsailak biditu asteazkena da eta bihar bozkatuko da lan erreformaren dekretua. Madrilgo gobernuak segurutzat ematen du Kongresuak lan erreformaren dekretua onartuko duela osteguneko bozketan. Izan ere, Ciudadanosen eta alderdi txikiagoen aldeko botoak bermatuta ditu jada. Más País, Compromís, Nueva Canarias, Coalición Canaria eta Teruel existe besteak beste. Pedro Sánchezen gobernuak nahikoa babes ez baditu ere ziurtzat jotzen du urte hasieratik indarrean dagoen dekretu hori bihar berrestea. Eta hori bai, badirudi investidurako blokea aintzat hartu gabe izango dela. Investidurako 3 bloke nagusiek, Esquerra Republikanak, EAJak eta EH Bilduk ezezkoan jarraitzen dute. Yolanda Díaz, Espainiako lan ministroak ez dituelako kontuan hartu nahi ezker independentisten eta jeltzaleen aldarrikapenak. Ez, azken egunotan gauzak bere horretan jarraitzen dute, hitz egin dugu ministeritzarekin, baina gauzak ez dira mugitzen eta gobernuari dagokio mugitzea. Nosaltres seguim mantenint allà on érem, sí a defensar els drets laborals dels treballadors i les treballadores. EAJak argi utzi du estatuko hitzarmenak bermatzea ezinbestekoa dela lan reforma babesteko. Bada PSOEk egin du bere hautua eta Pedro Sánchezek esan du ez duela uste legebiltzaldiarekin egonkortasuna ezbaian jarriko duenek bere ohiko bazkideek dekretuaren aurka bozkatzeak. Bitartean PSeko Eneko Anduezak dei egin die euskal alderdiei erreformaren alde bozkatzeko. Nazionalistei eskatzen diet euskal langileei babesa emotera. Eskatzen diet Euskadiko langileriakin bat egitera. Ezin da kalitatezko enplegua eskatu eta gero Mariano Rajoyren erreformarekin gelditu. Lan erreforma babestea euskal langilei eta euskal ekonomiari laguntzea da. Zer nahi dute? PPrekin eta Voxekin gelditzea, ala gobernu progresista honekin aurrera egitea. Eta hori egiten badute, Alderdi Popularrarekin eta Voxekin gelditzen badira euskal langilei azalpenak eman beharko dizkiete. Eta Roberto Uriarte, Unidas Podemoseko kideak, nabarmendu du erreforma patronala eta sindikatuak babestua eraman dela Kongresura. Lan erreforma dela gauza importante bat, gauza sakon bat, oraindik 2 urte geratzen direla legegintzaldian beste aldaketa batzuk egiteko, baina momentu honetan talderik edo nolabait esango genuke multzorik gogorrena, sendoena, importantena eta adosteko, eragile sozialekin adosteko kapaz izan garen multzoa aurrera ateratzea eta egongo dela denbora 2 urtetan beste aurrerapen batzuk emateko. Baina momentu honetan badaude aurreraketa batzuk nolabait
lortzeko posibilitatea eta lortzeko posibilitate adostua eta adostua izateak suposatzen du urtebete barru, bi urte barru, gobernu aldaketa bat baldin badago, zailagoa izango dela aldatzen. Dekretuaren aurka Hego Euskal Herriko hiriburuetan kalera atera dira sindikatuak bozkaketaren egunaren bezperan. ELA, LAB, ESK, Esteilaz, Etzalde eta 3 sindikatuek lantokietan eta herrietan biltzera deitu dute gaur goizerako. Eta lan reforma izpide eguneko elkarrizketa nagusian gurean izango dugu Garbin Aramuru, LABeko idazkari nagusia. Bestalde, igandean, otsailak 6 2 urte beteko dira Zaldibarko hondamendia gertatu zenetik. Bada Gipuzkoara goaz, Udane Arbeo, Eibarren zaude, urtemuga horretan ermuan batzeko deia egin dute, ezta? Bai, hori da, zuk esan duzun bezala, otsailaren 6an igande honetan, Zaldibar argitu plataformak deituta ermuan bilduko dira Zaldibarko hondamendia gertatu eta 2 urtera ekitaldi xume antolatu dute bertan eta ermuako plazatik abiatuta eguerdiko 12etan manifestazioa egingo dute. Helburutza dituzte Joakin eta Alberto gogoratzea, gertatutakoa ahazturan ez erortzea eta egia eta justiziarako bidean erantzukizunak eskatzen jarraitzea. Deia egin herritar guztiei eguerdiko 12etan igandean Ermuko plazan batzeko eta hortik Eitzagara abiatzeko. Guretzat atzera begirako eta liberean aurrera begirako data bat. Eitzagan batuko gara, Eitza izan zelako hondamendi honen epizentroa. Urte askotan, hamarkadetan, azpiegitura handiekatik asko zigortutako auzo bat. Eta Joakin Beltran eta Alberto Solorutze Eitzan hil ziren. Joakin Beltran han segitzen du betirako eta hori gutxiez eta Eitzako biztanleek jasan dute lehenengo unetik kalterik handiena, haien lurrak, urak eta airea. Bestalde, Jaurlaritzaren eskutik, ura agentziak 101 milioi euro inbertituko ditu uholde arrisku eremuetan biziren biztanleria murrizteko. Zer gehiago dakigu, Dane? Zagin dute euriten eraginez, eta hainbat bide izan dira urak hartuak. Uholdeek korapilo asko sortu dituzte hainbat herrietan kalteak eraginez. Kontuan hartzekoa da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gaurkoz 250.000 pertsona bizi direla uholdeak izateko arriskua duten eremuetan eta testuinguru honetan datozen 6 urteetara begira 2027 arte uraren Euskal Agentziak 101 milioi euro inbertituko ditu uholdeak izateko arriskua duten eremuetan bizi diren biztanleak 140 murriztu asmoz eta uholde horien ondoriozko kalte ekonomiko potentzialak 138 murriztea helburu. Orotara 41 proiektu jarriko dituzte abian. Bizkaian 48,5 milioi euro inbertituko dira Basaurin, Abadiñon, Busturian, Mungian, Erandion eta Enkarterriko hainbat udalerritan. Gipuzkoan berriz 33 milioi inbertituko dira, besteak beste Beasainen, Ordizian, Azpeitian, Tolosan, Soraluzen eta Irunen eta Araban berriz 19,4 milioi inbertituko dira Gasteizen eta Laudion egingo diren lanetan. 100 milioi euroak Euskadiko Erkidego Autonomoko mapak hor jartzen baldin baditugu, obra asko direla ibai askotan, eta guzti honekin lortuko genula hori resilientzia hori hobetzea eta gure ibaiak nolabait babestea eta hor inguruan bizi diren pertsonak eta aktibitate ekonomikoa baita ere babestea. Beste gai batzuei helduko diegu, izan ere Oñatiko Natur Eskolak berriro ere ateak ireki ditu. Zer topa dezakegu bertan, Udane? Bai, alaxe da, zuk esan bezala fase berri bat hasi du Oñatiko Natur Eskolak eraikina 3 urtez birgaitzen
aritu ondoren eta horretarako Natureskolaren izaerarekin bat datozen bioeraikuntzako teknikak erabili dituzte horiek ere, pedagogikoak direlarik. Ingurumena eta honen arazoak ezagutu eta lantzeko aukera paregabea eskaintza dute Natureskolan. Oñatiko natura eta giza jarduera ezagutzeko aukera ezin hobea da Aizkorriaratz Parke Naturalaren ondoan kokatzen den Natureskola. Udalak ingurumen hezkuntza balioesten du eta eskolaren erekina 3 urtez birgaitzen aritu ondoren guztiz eraberrituta abian da berriro ere. Gai desberdin askoren inguruan, bai jendie mendi irteerak, erreka ingurutan irteerak bai, bertan tailerrak montatzen dira, ogi egiten erakusteko, papera egiten erakusteko, hegazti behaketak, oinaten ditugun ekosistema desberdin guzti hauek aztertzen dira, esan zer eskaini asko daukagu. Bioeraikuntza irizpideetan oinarrituta birgaitu da, ingurumen hezkuntzan eredu izateko asmoz, horiek ere pedagogikoak direlarik. Teknika desberdin hauek eta horretaz gain, erabili den materialak, pinturak edo auditeria eta augea material ingurumenak enalik eta errespetu gehien dukien materialak erabiltzen. Natureskolaren fase berri honetan urtean zehar herriko talde eta elkarteekin elkarlanean antolatzen dituzten ekintzetan parte hartzera animatzen dituzte herritarrak. Eskerrik asko Udane Arbeo gurekin izateagatik hurrengora arte. Mila esker zuei. COVID-19 helduta Euskal Autonomia Erkidegoko epaileek ez dute ontzat jo ziurtagiria otsailaren 13 arte indarrean egotea. Ez eta eremu gehiagotara zabaltzea ere. Jaurlaritzak ez du bat egin erabakiarekin, baina ez du helegiterik aurkeztuko. Nafarroan koronavirusaren kontrako neurriak otsailaren 14 arte luzatuko dira eta COVID ziurtagiria beharrezkoa izango da orain arteko toki berberetan. Bestalde, Ipar Euskal Herrian neurrien malgutzea iragarri du Frantziako gobernuak gaurtik aurrera. COVID ziurtagiria edatuta eta indarrean dutenean. Zein da azken berria, Esti? Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak atzera bota du Eusko Jaurlaritzak COVID ziurtagiriaren indarraldia mantentzeko eta beste espazioetara zabaltzeko eskaera. Erabaki hori hartzeko kontuan izan duen lehenengo arrazoi edo eman duen arrazoi nagusia ez dagoela nahikoa ebidentzia zientifikorik hori justifikatzeko izan da eta bestetik gaur egungo egoera epidemiologikoa ere kontuan hartu dute. Izan ere, egungo egoera hoberantz doa eta intzidentzia baita hoberantz doa. Horrez gain, ospitaletako presioa ere arintzen ari da. Ondorioz, gaueko aisialdiko zeinbait establezimenduetan eta 50 mahaikide dituzten jatetxeetan soilik eskatuko dute COVID ziurtagiria Euskal Autonomia Erkidegoan. Horren arira, Eusko Jaurlaritzak ez du ontzat hartu erabakia, baina ez du helegiterik aurkeztuko. Bestalde, Osasun Publikoko Batzordeak berriro izango du mahai gainean musukoa kanpoaldean erabiltzeko derrigortzen zuen lege dekretua, diputatuen kongresuak oniritzia eman ostean. Izan ere, Madrilek, Galiziak, Gaztela eta Leonek eta Gaztela-Mantxak uste dute testuinguru honetan ez duela zentzurik neurria mantentzea, eta gaia beraz lurralde arteko batzordean eztabaidatuko dute. Bestalde, Laudioko udalak bitarteko funtzionario bat kaleratu zuen duela 2 urte. Zegokion hizkuntza eskakizuna ez egiaztatzeagatik, orainura berriz hartzeko agindu du epaile batek. Gurekin dugu Zigor Etxeburua Urbizu EH Bilduko Donostiako zinegotzia, eguerdion. Eguerdion. Azken berriei jarraiki Justiziak kaleratutako bitarteko langile bati arrazoia eman dio, Euskara munduko 5. hizkuntza zailena dela argudietuta. Nola baloratzen duzu epaileak hartutako erabakia? Esperpento bada, ez? Baina, uste dut azken garaian ohitzen ari garela eta ez da hori ona, estatuak bere paradigmoen bidez, Euskararen normalizazioaren aurka, ez?
uste dut berrote gutxienez bat dira erakundeetatik euskararen berreskuratze lana egiten ari hobeto edo okerrago arautzen maila batek eta orain hori guztia zalantzan jartzen ari da estatuak esan bezala aparatu juridikoaren bidez. Uste dut hori dela funtsean epaile horren izaera estrafalarioagoa edo alde utzita edo hartu duen, erabili duen arruna alde batera utzita, uste funtsean errepikatzen ari ireak, bai Ipar Euskal Herrian ere, Nafarroan ere, eta hemen autonomia erkidegoan, esan dezuen bezala ez nengo epaia Euskara, aurkakoa eta bide txarra zabaltzen ari dira. Bestalde, Txiardegiri Gipuzkoako urrezko domina ematearen ekinbidea aurrera eraman du EH Bilduk. Urrengo astean Gipuzkoako batzar nagusietan bozkatuko da, Txiardegik hizkuntzalari eta euskal idazle gisa egindako lana balioan jarri nahi izan du EH Bilduk. Ezta? Bai, hemen funtsean, Albarezen Parantzaren bide nahi dugu azpimarratu. Euskararen eta euskal kulturaren mesedetan pertsona honek urtetan egindako lana eta gure kulturari ekarri dion mesedea nolabait aintzatetsi baten behar dela iruditzen zaigu. Eta nagusietako gure kideek prope urrezko plaka ematea. Da egin daitekeen aitortzetako bat bezala, Donost beste ekimen bat, udal liburutegi nagusiari bere izena emateko eta bide hortan ere ari dira. Hala ere, ekinbideak hautzak hartu ditu, aurka azaldu da PSE, bakearen aurkako profil politikoa izateagatik, eta PPko Juan Carlos Canok ere salatu du EH Bilduren proposamena. Aberrazio moduan izendatu du gainera. Zergatik, zer iritzi duzue adierazpen horren inguruan? Hori bestetan gertatuen bezala, eztabaida alderdiek egin behar duten eztabaida lokazteko baliabide bat izan da, ez? Eta benetan, Jose Luis Alvarezek egindako lana bazterrean uzteko aitzaki bat. Jose Luis Alvarezek, Txilardegik, esan bezala Euskara batuaren aita pontea edo aitetako bat, gurasetako bat dela badakigu. Herri honetan zalantza gutxi dago horretan, eta guk horretan instituko dugu, ez? Beste batzuk, bazterrera eraman nahi dute debatean, nik usteet funtsean Euskarak bere tokia berreskuratzeko erabaki sozial, herri honen erabaki horren aurka daudelako. Gu, eta gure kideak batzar nagusietan, eta guk Donostiako udaletxean, azpimarratzen dugu pertsona honek euskal literaturari egin dion ekarpen handia. Bai nobelagintzan, askotan esan izan du da, garai hartan ohikoa zen nobelagintza klasiko kostumbrista eraldatu eta erabat Europan modernitatean zabalduta zeuden ereduak ekarri zituen Euskal Herrira. Eta zesanik ez, Euskararen estandarizazio prozesua ez zuen berak lehenengo aldiz proposatu, baina berak eman horri egitura bat, berak buru belarri jarri zen hori lortzeko modua egiten, ez? Eta nik uste bere bultzadarik gabe gaur egun ez genuela izango Euskal Herrian ia milioi bat euskaldun. Ze bera izan zen euskaldun berri lortzeko funtsezkoa zen tresnaren bultzatzailea, hau da, Euskara batuaren bultzatzailea. Eta hori da aitortu behar zaiona, hortan ari gara. Pertsona jakintsua, abertzale, muineraino abertzale, eta borrokalari antifrankista. Nik uste dut horiek direla
Eta Donostiar, gainera, Ziarro Donostiarra, hori ere aitortu behar zaizkion ezaugarriak dira. Eskerrik asko, gurekin izateagatik, Zigor Etxeburua, EH Bilduko Donostiako zinegotzia. Zuei asko. Eta kulturari dagokionez, Albertina Karri zinemagile eta ekintzaile argentinarrari ekin dio zinegoak festivalak ohorezko saria. Otsailaren 28an, Bilboko Arriaga antzokian egingo duten inaugurazio ekitaldian, bere zinemaren bitartez begirada egemutotik kanpo geratzen den guztira ikusgaitasuna emateagatik zaraituko dute Karri eta bere lanari errepaso egingo diote ziklo berezi baten bitartez. Iker Aginaga. Zinegoak Bilboko LGTBI zinema eta arte eszenikoen jaialdiak iragarri du bere aurtengo ohorezko saria. Albertina Karri zinegile eta aktivista argentinarrak jasoko du jaialdiaren sari nagusia, eta egilearen zinema zikloa emango du egitarauaren baitan. Azaldu dutenez, haren lana etengabeko esplorazio bat da, begirada hegemonikotik kanpo geratzen den guztiari ikusgaitasuna emateko, eta hain zuzen horregatik komenduko du Bilboko jaialdiak bere 19. edizioan. Otsailaren 28an ospatuko den inaugurazio galan izango da sari ematea, Bilboko Arriaga antzokian. Halaber, otsailaren 27an inaugurazio ekitaldiaren bezperan, Las hijas del fuego filma proiektatuko dute BBK aretoan. Karrik, ibilbide luzea egina du zinema zuzendari, gidoilari, ekoizle eta aktivista feminista gisa. Lehenengo urteetan zinema ikasketak bukatu eta berehala, hainbat film labur ondu zituen. Excursiones, Aurora, Historias de Argentina en vivo eta Barbie también puede estar triste 2001an, Fama 2003an, De vuelta 2004an eta Restos 2010an. Besteak beste. Baina horien aurretikoa da egilearen lehen lan luzea, 2000 urtekoa hain zuzen. No quiero volver a casa izan zen ura, Rotterdam, Londres edo Bienako jaialdietan aukeratutakoa. Bere gurasoen bila egindako bidaiak, 1977ko diktadura militarrak baitu eta desagerrazitakoak, eragina izan zuen bere hurrengo lanetan, baina sexualitatea jorratzen duten bere lanek eraman dute zinegoakera. Géminis, La rabia eta Las hijas del fuego lanetan jorratu du gaia besteak beste, patroi eta jarrera normatiboen aurrean, askatasuna eta autonomia aldarrikatuz. ¿Pensaste peli nueva? Sí. Porno. Gainera, Marina Castillo de Val, artista mexikarrak, erakusketa eskainiko du Gasteizko Artiu Museoan. Zientzia eta fikzioko arteak Mexikoko historia prekoloniala uztartuko ditu bere arterlanean. Azarotik martxoaren 13 arte izango da ikusteko aukera. Mariana Castillo de Val artistak obra zabala osatu du eta ezagutza eta kultura sortzeko, irudikatzeko eta barreiatzeko modua jorratu du, zientziaren, fikzioaren eta ikusizko arteen zirrituetan, eta Mexikoko historia prekoloniala une ezberdinetan jabetua eta ikertua izan den moduekiko erlazioaren arteko tarteetan txertatuz. Bere lehen lanetatik hasita, artistak aztertu du zoriak nola baldintzatzen dituen neurri handi batean, mundua deskribatzen ikasteko modua eta egiten ditugun kontakizunak. Interes horren ondorioz, objektu deserosoak izendatzen dituen zenbait artefakturen historia, sorrerak, erreprodukzioak, jabetzeak eta desagertzeak ikertu ditu. Amarantuz hitzak, inoiz hiltzen ez den lorea izendatzen du eta erakusketari izena ematen dio. Amarantoa hain zuzen ere, Mexikoko elikadura tradizionalean ezinbesteko landarea da, inoiz zimeltzen ez dena. Amarantoz koloreak objektu deseroso horien edo Castillo de Val artista liluratzen duten sortzapen historiko goraberatsuen aztarna materialen iraunkortasuna gogorarazten du. Erakusketa Artiu Museoan izango da ikusgai martxoaren 13 arte. Etxeko kontuetan ordea, hitzordua dugu gaur Nafaragoei saioarekin. Asteazken legez gaueko 8 eta 10etan Agoitz zonaldera joango gara gaurkoan gainera.
ikus dezagun jarraian saioaren aurrerapen bideoa. Eta bueltan elkarrizketari helduko diegu. Gaur gurean izango dugu Garbiñe Aranburu Labeko idazkari nagusia, orain arte. Hemen gaude Angilo Erdeka elkartean. Bai, herriko elkartea da azkenean eta guztiak biltzen garen lekua, ez? Horrela definitzen duzuzuk ez elkarte hori? Bai, niretzat hori da eta nik uste dut herritarrentzat hori dela, ez? Elkar puntu bat edo. Prestatu behar dugu kostrada bat. Kostrada izena dauka, labetik ateratzen dugunean, goiko geruza kostra antzeko bat duela. Horregatik deitzen zaio kostrada. Bai. Aspaldian egiten da Agoitzen, orain dela mende batzuk, sortu zen hemen Agoitzen kostrada kofradia, eta bere helburua zen berri ikustea berriro. Bai, berpiztea baita ere. Promozionatzea. Nire herria? Bueno, nik uste dut aldaketa desente izan dituen herria dela. Azkeneko 10-15 urteetan desente hasi da populazioa. Orduan horrek ekarri du herrian aldaketa handi bat. Eguerdion, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu. Horregatik, gaurkoan gurekin dugu Garbiñe Aranburu Labeko idazkari nagusia. Eguerdion. Eguerdion.
Lan erreformaren dekretua bihar bozkatuko da Espainiako Kongresuan, eta azken orduko albistei jarraiki PSOEk, Pedro Sánchezek adierazi du ez duela aldaketarik egingo, eta gainera badirudi eta Ciudadanosen botoa jasoko duela. Nola baloratzen duzue Pedro Sánchezen jarrera? Egia esan, lan erreforma hau kaltegarria da langileentzat eta garaipen bada patronalarentzat. Langileentzat kaltegarria dela esaten dugunean prekarizazioa betikotzen duelako, sexuen araberako lanari ez diolako bueltarik ematen eta emakumeon diskriminazioa betikotzen duelako, edota azken batean eskubide berreskuraketarik ez dagoelako esaten dugu kaltegarria dela, ez? Eta egia esan, PSOE Podemos gobernuaren jarrera benetan da salagarria, ze guzti honetan larriena da lan erreforma bat kaltegarria dena langileentzako, bere burua ezkerrekotzat eta bere burua aurrerakoitzat jortzen duen gobernu baten babesarekin aurrera ateratzea eta gobernu horren abal hori izatea, ez? Lan erreformaren dekretua bozkatzeko atarian gaude, mobilizazioak deitu dituzue gaurko. Posiblea da oraindik eragitea? Guk pentsatzen duguna da azken minuturaino presionatzen jarraitu behar dela. Egia da, badirudila gauzak nahiko argi daudela edo behintzat argitzen ari direla, baina guk jarraituko dugu azken minuturaino presionatzen esaten nun bezala eta horregatik gaurkoan ere mobilizazio egun bat izan dugu. Baina hau esan da ere, gu garbi daukaguna da, biharkoarekin ez dela ezer bukatzen, bihar ez dakigu erreforma hau dagoen moduan aurrera aterako den, edo horrela konbalidatuko den bai edo ez, edo azken batean bestelako egoera bate sortuko dan, baina edozein kasutan ere, bihartik aurrera ez da ezer bukatzen, eta argi daukaguna da, Madrilen ezinezkoa dena, ez dagolako indar korrelaziorik, lan harremanen eraldaketa baterako, Euskal Herrian egin beharko dugula posible. Eta guztiz indargabetzea da planteatzen duzuen aukera bakarra? Egia esan, guk hasieratik jarrera argi bat adierazi dugu, ez? Guk aztertu genunean pixkate ze eduki zeuden erreforma honetan, eta ikusi genunean PPren erreformaren esentzia bere horretan mantentzen zala, hasieratik garbi esan duguna da lan erreforma hori ni bere horretan ezin zaiola baiezkorik eman eta lan erreforma hau atzera bota behar dela, ez? Baldin eta hobetzeko aukera bat irekiko balitz, tramitazioan aukera hori irekiko balitz, horrela tramitatuko delako, guretzako badira lehentasunezkoak diren kontu batzuk eta ezinbestez bideratu edo konpondu beharko liratekenak, eta horiek bi kontu dira nagusiki, batetik negoziazio kolektiboko marko propioa blindatzea, bertako hitzarmenak, sektoreko eta elkarte autonomoko hitzarmenak, Euskal Herriko hitzarmenak estatukoen gainetik daudela oso modu argian eta espresoan agertu beharko litzateke, eta bestetik dago beste aspektu bat zuzendu beharko litzatekena ezinbestez, eta hori da kaleratzei loturik dagoena, ez? Gaur egun kaleratzeak oso errazak eta oso merkeak direlako. Hala ere, testuan hobekuntza batzuk egon daudela, baieztatu duzue. Hala ere, Confebask eta COE erreforma begionez ikusteak langileen aldeko akordioa kontraesana dela uste duzue? Bai, nik uste, COE-ren erreakzio horrek erakusten duela argi eta garbi benetan erreforma honek zer suposatzen duen langileentzat, ez? Azken batean, lehen esan deten bezala, aurreko erreformaren punturik atzerakoienak bere horretan mantentzen dira, ez dago kontraerreformarik, ez dago eraldaketarik, eta egia izanik ere badaudela aspektu batzuk positiboak izan daitezkenak, horiek oso mugatuak dira, aspektu positiboen artean ultraaktibitatearen aipatu dezakegu, horrek esan nahi duena da, hitzarmen berri bat sinatu bitartean, aurreko indarrean mantentzen dela, baina hori da kasi neurri bakarra, ez? Enpresaek jarraitze dute sektore hitzarmenetan adosturikoa okertzeko aukerak izaten, aspektu batean bakarrik berreskuratu da edo hobetu da gai horretan, eta beste alde batetik behin-behinekotasuna mugatzeko erreforma bat izan nahi dela, saldu nahi da sinatzaileen aldetik, baina guk ikusten duguna da, ikusita redakzioa nola dagoen, ambiguotasune handia dagoela,
eta behin-behinekotasunean izango duen eragin hori oso mugatua izango dela, iruzurrezko kontratuak egiten edo egotea posible egingo duela, eta gainera horri aldamenean gehitzen baldin badiogu kaleratzeak ez direla ikuitzen eta oso horrezak izaten jarraitze dutela, horren eragina benetan mugatua izango da. Beraz, kontutan izan da, ze aspektu diren, hobetu direnak edo zenolako hobekuntza txikiak diren, guk oso argi esaten duguna da, erreforma honi baietza ematea aurreko egoeran gelditzea baino okerragoa dela. Zergatik, azken batean, lan erreforma indargabetzeko sugar hori itzaltzea suposatuko lukeelako, lehen esan bezala, gobernuaren babesarekin, eta baita ere, guretzako kritikagarria da, Komisiones eta UGT bezalako sindikatuak akordio horretan sartu izana, azken batean, langileentzat onuragarria ez den akordio batean, edo oso mugatua den akordio batean, beraien estalki soziala jarri dutelako. Bestalde, astelenean CB patronalak adirazi zuen bermatuta dagoela estatu hitzarmenak, baina EH Bilduk eta EAJak aldiz ez daudezela bermatuta adirazi dute eta horregatik funtsezkoa da hori lan erreforman bermatzea. Zein da egungo egoera? Egungo egoeran, guk ere konpartitzen dugu, negoziazio kolektiborako marko propioa ez dagoela bermatuta. EAEren kasuan, 2017an sektore arteko akordio bate sinatu zen, baina zalantza juridiko batzuk egon badaude akordio horren inguruan, eta Nafarroaren kasuan horrelako akordiorik ere ez dago. Beraz, guk esaten duguna da, beharrezkoa dela, egoera hori zuzentzea, eta beharrezkoa dela gaur egun dauden zalantza juridiko horiek gaindituko dituen erredakzio argi bat jasotzea erreformaren baitan, eta erredakzio horretan oso argi gelditu behar da Euskal Herriko hitzarmenak, estatuko hitzarmenen gainetik daudela. Eta nola ikusten dituzu Euskal alderdiak negoziazioetan? Zein da haien jarrera? Egia esan guk oso jarrera eta eskaera argiak helarazi dizkiegu, estatuko akordio horretan, estatuko elkarrizketa sozialeko marko horretan, Euskal langileon interesak ez daude ordezkatuak, kontutan izan behar duguna da Komisiones eta UGTek Hego Euskal Herriko langileen 94% besterik ez dutela ordezkatzen, eta guk Euskal alderdi eskatu dieguna da Euskal langileen ahotsa izan daitezela kongresuan. Eta Euskal langileen ahotsa zertarako, zer defendatzeko, lehenik eta behin, hasieratik defendatu dugun hori defendatu dezaten, lan erreforma honi bere horretan ez diezabioten bide eman, ez dezaten onartu, eta gero, lehen aipatu dituten, ezinbeste zuzendu beharreko bi gai horietan ekarpenak egin ditzaten eta arreta jarri dezaten, negoziazio kolektiboarekin lotua daudenak edo kaleratzeekin lotua daudenak. Eta egia esan, momentu honetan, EH Bildu eta EAJ lan erreformaren kontrako jarreran ageri diren arren eta posizio hori mantendu duten arren, hori positiboki baloratzen dugun arren, ikusten dugu daudela posizio desberdinak, guk ikusten duguna dalako EAJaren aldetik negoziazio kolektiboko markoa blindatzeko asmoa baina kalerapainen inguruan ez dutela adierazi borondaterik gai horiek agendan kokatzeko eta gai horietan ere presio bat egiteko. Eta kontutan izan behar dena da, lan erreformak ekartzen duena dela, azken hilabete luzeetan herri honetan ikusi ditugun hainbat eta hainbat lan erregulazio espediente eta hainbat eta hainbat kaleratzen posible egitea, hor ditugu Tubacex, ITP, bestelako hainbat adibide, eta kaleratze horiek edo kaleratze saiakera horiek borroka sindikalaren bidez geratu dira, baina kaleratze saiakera horiek posible dira indarrean dagoen lan erreformari esker, eta hor guk EAJ ez dugu ikusi aspektu horretan lan erreformaren kontrako jarrera bat adierazten. Beraz, guretzako ere hori ezinbesteko gai bada eta ezakigu zer gertatuko da, baina guk horren arabera baloratuko dugu eragile bakoitzak hartzen duen jarrera. Kaleratzeak aipatu dituzu, zer da labek proposatzen duena kaleratzen inguruan?
Bueno, lehenik eta behin kaleratzeko arrazoia gogortu egin behar dira, ez? Gaur egun oso erreza da, enpresa batek kaleratzeko arrazoiak dituela justifikatu alizatea, batez ere, hau bilakaera bat izan da, baina batez ere azken lan erreformak asko malgutu dituelako kaleratu alizateko arrazoi horiek. Beste alde batetik ere, azkeneko lan erreformak egin zuena izan zen kaleratze horietan, enpresa batek asmoa duenean, negoziazio prozesu bat izaten da, eta negoziazio prozesu horren ondoren akordiorik ez balin badago, azken itzalen lan autoritateak zeukan, egia da praktikan oso nekeza izaten zela horrelako kaleratzei buelta emango lioken jarrera bat hartzea lan autoritatearen aldetik, baina gutxienez hor bazegoen administrazioaren figura. Hori ere 2012ko lan erreformarekin aldatu zen, eta hori desagertu zen, eta beste alde batetik ere, azken lan erreformarekin kaleratzen indemnizazioak edo kalte ordainak merkatu egin ziren. Guzti horrek egin duena da oso erreza izatea kaleratzea, eta esan izan dugun bezala, nahiko merkea eta enpresa handi batzuentzat, eta batez ere irabazi handia dituzten enpresentzat, kasi doakoa izatea langileak kaleratzea. Eta bestalde, behin-behinekotasunarekin amaitzeko erreforma dela baieztatu du Yolanda Díaz ministroak. Zuzena dela esaten duzu ezuek? Guk ikusten duguna da oso mugatua izango dela. Gaur oso modu interesatuan langabeziaren datuak atera direnean horretan indarra jarri nahi dute, eta nik uste argi eta garbi azken ordu hauetan negoziazioetan eragin nahiean eginiko adierazpenak dirala. Joera hori mantentzen den edo ez ikusteko denbora beharko da, baina datu bat ematearren Hego Euskal Herriko kontratuen 189 behin-behinekoa izan da, eta abenduan 191 izan zen behin-behinekoa. Beraz, ikusten dena da, eragina oso mugatua, gaur-gaurkoz denboran ikusi beharko da tendentzia hori kontsolidatzen den edo egonkortzen den bai edo ez. Edo zein kasutan guk ikusten duguna da erreformaren erredakzioa nahiko anbigoa dela gai honetan ere, eta aukerak irekiak mantentzen dituela behin-behineko kontratazio horri eusteko, abaniko zabala uzten duela. Beste alde batetik ez dagoela bat ere argi behin-behineko kontratazio horretan ematen diren iruzurrezko joera horien aurrean bazen olako jarraipena egingo den. Behin iruzurrezko jarrerak ematen direnean behin-behineko kontratazioetan langile horiek langile finkoak pasatzera igarotzen dira, baina gero kalerapenak dauden moduan eta kalerapenen erregulazioa ikuitzen ez balin bada, horrek dituen bermeak ere langilearentzat nahiko mugatuak dira, finko izan arren gaur egun kaleratzea oso erraza dalako. Beraz, hori da erreformatik, aspektu positibo bezala saldu den nahi den elementu nagusietako bat, baina guk oso eragin mugatu ikusten diogu zoritxarrez. Patronala berak adierazi izan du, edo eskatu izan du behin baino gehiotan kontratu bakar bat egotea, kontratu hori mugagabea izatea, baina, klara, patronalak kontratu mugagabearekin batera eutsi nahi die bestelako malgutasun neurri batzuei, erreforma honekin egiten den bezala, eta patronalak kontratazio mugagabea izatekotan kaleratzen merkei eutsi nahi die ez, erreforma honekin egiten den bezala. Beraz, horrek argi adierazten du, hemen ez dela nahikoa, lan harremanetan ematen diren egoera horietan, tal batean bakarrik arreta jartzea baizik eta pixkat integraltasun bat begiratu behar dela. Eta Euskal Herriko markoan Espainiar lan erreformatik langileen eskubideak bermatzeko beste aukerarik dugu, estatu propio bat eraiki behar da? Egun hauetako negoziazioak eta dagoeneko norbaitek zalantzarik balin bazuen oso garbi utzi dutena da zenolako mugapenak dituen EAEko autogobernuak eta baita ere Nafarroako amejoramenduak, ez? Lan harremanen inguruan erabakia ahal izatea edozein jendarte, edozein gizarte eraikitzerako orduan eta bertako biztanleen bizi baldintzak arautzerako orduan gai nagusietako bat da, eta gai horietan eskuduntza eta burujabetza osorik ez daukagu,
Eta egun hauetan argi eta garbi ikusi da, Madrileko markoan ezartzen den erreforma bat inposatzen zaigula. Horren aurrean, guk aldarrikatzen duguna da, beharrezkoa dela burujabetza eskuratzeko eta lan harremanetarako eta sozialerako marko propio bat izateko eskuduntza guztiak aldarrikatzea. Egunen batean, estatus politikoaren gaineko eztabaida irekitzen balin bada herri honetan edo berriro berreskuratzen balin bada, hori izan beharko duela ere zuzendu beharko duen gai nagusietako bat. Eta horrekin batera ere, egia da, egun horretara iritsi aurretik ere, edo estadio horretara iritsi aurretik eta estatu propio baterako bide horretan, gaurdanik ere posiblea dela estatuko markoan ezartzen diren lan baldintza eta joko arau horiei negoziazio kolektiboaren bidez, sektore arteko akordioen bidez, eta batez ere sektore arteko akordioen bidez nolabaiteko mugapena jartzea. Badaudela moduak gutxieneko soldata bertan adosteko, soldata arrakalari aurre egingo dion akordio bat egiteko, enplegu duina bermatuko duena, eta bar. Zein da arazoa? Kontua ez da bakarrik hemen eskuduntza arazoa da patronalak ez duela horrelakorik nahi, ez duela marko propio bat eraikitzeko urratsik eman nahi, estatuko markoan eroso dagoelako, estatuko markoan lan baldintzak eta soldatak kaskarragoak direlako, eta hor, patronalaren erosotasun horren aurrean, Jaurlaritza eta Nafarroako gobernuaren aldetik ere ez dugu ikusten jarrera proaktibo bat patronalari benetan horrelako akordioak egin ditzan bultza diezaion edo interpelatu dezan patronala. Baina bideak egon badaude eta horregatik sindikatu honek egin du sektore arteko akordio bat erdiesteko proposamen bat. Eta, datozen hilabetetan gu jarraituko dugu akordio hori aldarrikatzen eta horren aldeko borrokak aktibatzen. Bestalde, Sánchezek hitz eman zuen erreforma indargabetuko zuela, baina azkenean patronalarekin negoziatu du. Zein da egiten duzuen irakurketa? Guretzako ezkerreko gobernu batek langilei emandako hitza ez betetzea, sortu dituen espektatibak ez betetzea, iruzur egitea, langileen eskubideen berreskuratzeaz ari garenean oso larria da, Oso larria da eta hori da ere eskuinari eta ultraeskuinari bozkak emateko modua, Pepek bere garaian, bere lan erreforma egin zuenean, ez zuen inolako konplexurik izan, eta langileen kontrako erreforma bat dekretu bidez onartu zuen, eta gobernuaren iniziatiba bidez onartu zuen. Eta zergatik, hainbeste prebentzio patronali gabeko akordio baterako. Eta hemen hasieratik ikusten zena zen, lan erreformaren indargabetzea hitz egiten zutela gobernuko alderdi desberdinek, baina era berean ere lan erreforma indargabetzeko akordio horretan patronala egotea nahi zutela. Eta hasieratik guk oso garbi ere salatu izan genuen, ez dagoela itsasgarritik ezinezkoa dela lan erreformaren indargabetzea eta patronala akordio berdinean batzea. Patronala akordioan egotea lehenesten balin bada, horrek akordioaren edukiak murriztea suposatuko lukela eta horrelaxe izan da. Beraz, langilei emandako hitza jandu gobernu honek, eta hori benetan oso larria iruditzen zaigu, hori aurreko egoeran egotea baino larriagoa da, azkenean patronalaren garaipen bat den akordio bat gobernuaren babesarekin atera delako. Bestalde, gaiz aldatuta, pandemiari aurretiko neurriak luzatzea eskatu zuen Jaurlaritzak, baina auzitegiak azkenean ez du ontzat eman eskaera. Eta bitartean, osasun sistema kolapsoan egoeran dagoela salatu du Labek. Nik uste hori begibistako gauza bat izaten ari dela, pandemiaren kudeaketan zehar, etengabe ardura instituzionalak hartzeari uko egin dio Jaurlaritzak eta baita Nafarroako gobernuak ere, eta etengabe norbanakoen erantzunkizun eremura eraman nahi izan da gaia. Hori da, COVID pasearekin ere egin nahi izan dana, guk oso argi daukagu bestelako hutsune batzuk estaltzeko neurri bat izan dela, edo izan nahi zuela
etzeolako, inolako osasun ikuspegitik, horren beharrezkotasuna guztiz zalantzagarria zelako, eta aldiz, horrelako neurriekin bilatzen dena da, prebentzioan arreta jarri ordez, arreta desbideratzea, eta batez ere, osasun sistema publikoaren kolapsoaren aurrean eta osasun sistema publikoa indartu ordez, arreta beste eremu batzuetan jartzea, ez. Kolapsoaz hitz egiten dugunean, asmoa ez da, inolaz ere alarmismo bat sortzea, azken urteetan hainbat murrizketa ezarri izan dira osasun sisteman, eta horien ondorioak guain ikusten ari gara, egoera estrukturala da, zoritxarrez, eta pandemiarekin edo koiuntura honekin egoera hori areagotzen ari da, ez? Eraispen bat ematen ari da osasun sistema publikoarena, eta horren onurak sistema pribatua jasotzen ari da. Eta gutako edozeinek, nik uste egunerokotasunean konprobatu dezaken zerbait dela, ez? Horregatik, oso garrantzitsua iruditzen zaigu ere osasun sistema publikoa defendatzera kalera ateratzea, eremu sindikaletik deitu izan ditugu mobilizazioa, baina hemen erantzun sozial zabal bat behar da, langileen lan baldintzetaz, baina osasun sistemaz ari garelako, eta aurrerantzean ere ziur gaude mobilizazio gehiago etorriko direla gai honi loturikoak. Bestetik, Osakidetzaren traumatologiako lan eskaintza publikoarekin lotuta irregulartasunak antzeman dituzue. Zeintzuk dira zehetasunak eta ikerketa aurrera eramateko aukerarik badago? Egia esan, hemen, Osakidetzako open inguruan egon den iruzurra, iritzi publikora atera aurretik ere oso ezaguna zen Osakidetzan bertan, eta gero, behin hori iritzi publikora atera danean, hemen egondan saiakera da, nolabait esateko gutxitzeko horren eragina zenbaterainokoa zen, ez? Guk oraingo salaketarekin eta oraingo frogekin lortu dana da erakutsi ahal izatea traumatologia sailean zeudela hitzgako batzuk aditzera ematen dutenak zenolako iruzurra eman den ope horietan, eta horren aurrean ikerketarako denborak zabaltzea eskatu dugu, baina ikerketa badirudi hori onartua izango dela, baina era berean ere guk kontua ez da bakarrik denbora luzatzea, baizik eta diligentzia horiek ere zertarako baliatzen diren, eta guretzako momentu honetan diligentzia horietan tokatzen dena da egondako azterketa guztien gaineko bestelako kontrol bat egitea, eta benetan gure helburua bada salaketa sozialarekin batera bide judizialetik ere agerian uztea alden neurrian hemen egon den iruzurrezko sistema hori. Eskerrik asko Garbiñe Aramuru, Labeko idazkari nagusia, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian eguneko solasaldiarekin izango gara. Gaurkoan Alaitz Argandoña eta Ramon Becerra izango ditugu gurean, orain arte.
Egunero legez solasaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurko solaskideak ditugu, alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Jose Ramon Becerra, eguerdion. Eguerdion, bai. Igandean 2 urte beteko dira Zaldibarko hondamendia gertatu zenetik. Hain justu, zabortegia zergatik erori den argitu dute Espainiako gobernuko CBS esperimentu zentroko peritu txostenean. Agerian utzi ditu kudeaketan egindako akatzak eta kontrolik eza. Bada, urtermuga horretan, ermuan batzeko deia egin dute. Gaur gainera agerraldia egin dute, entzun dezagun. Arazo teknikoak izan ditugu, orduan kudeaketa arazoak agerian gelditu dira. Jarriko dugu orduan lehenengo kortea. Deia egin, herritar guztiei, guerdiko 12etan igandean, ermuko plazan batzeko eta hortik izagara abiatzen. Guretzat atzera begirako eta liberean aurrera begirako data bat. Eitzagan batuko gara, eitza izan zelako hondamendi honen epizentroa. Urte askotan, hamarkadetan, azpiegitura handikatik asko zigortutako auzo bat. Eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze eitzan hil ziren. Joaquin Beltran han segitzen du betirako, eta hori gutxiez eta eitzako biztanleek jasan dute lehenengo unetik kalterik handiena, haien lurrak, urak eta airea. Europar Batasunak gainera erantzukizuna eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Zein da zure iritzia honen inguruan? Uste dute azken finean, ez da ustekabeko bat, baizik eta ardura gabekeri bat. Badirudi, bazegoela abisatuta olako gauzaren bat gertatu alzala, eta ez dute kontuan hartu. Azken finean, hondakinen kudeak eta bihurtu da negozio bat, eta orduan enpresa pribatuek eramaten dutenez, ez dago hor kontrol bat, eta dagoenean bani zalantzan jarriko nuke zelan egiten den, hainbat arlotan gertatzen ari da gauza bera, bai residentzietan, bai hainbat arlotan, hori esku pribatuetan gelditzen direnean olako zerbitzuak, azken finean ez dago kontrola gainean eta olako gauzak gertatzen ari dira eta jendea hiltzen ari da, bai erresidentzietan, bai olako kasu larrialde batean, ez? Eta nik uste dute hori, postu izan barko dela, enpresa publikoak eramatea eta hor jarraikortasun batekin egita inspekzioak eta dana alako. Azken finean, proiektuak beran aldaketak egon ziren, txostenean hainbat gauzak agerian geratu dira, eta baldin bazegoen abisatuta, hau nik uste dut oso larria dela eta salatzeko modukoa. Ni ados nago zurekin, Zaldibarren gertatutakoa tamalgarria izan da, zorigaitza izan da, baina ez sorte txarra. Denek zekiten, zer gertatzen zen, txostenen arabera badakigu enpresaren arduradunek bazekiten zer gertatzen zen, bazekiten arazo larriak bazeudela eta ez zutela ezer egin. Gero, administrazioaren papera, administrazioak igual ez zekien dena, baina zekitena nahikoa zen zeo zer egiteko. Edo susmatzeko, edo ikerketa bat egiteko, eta haiek ere ez zuten ezer egin. Orduan, zuk esan duzu, enpresa publiko batek eraman behar ditu gauza hauek hori ez gertatzeko. Ados nago, enpresa pribatuen esku geratzen baldin badira hondakinen kudeak eta txarto egiteko aukera gehiago badaudela. Baina,
hondakinen politika aldatzen ez baldin bada, zabortegiak hor daude, zabortegiak arriskutsuak dira, errausgailuak ere arriskutsuak dira, eta hemen horretaz aparte gertatu dena da Eusko Jaurlaritzaren hondakin politika porrot egin duela eta aldatu behar dutela nahita ez. Bai, nik esaten nuena zan, hori enpresa pribatuek beti etekinak bilatuko dituela, ez? Eta suposatzen da enpresa publikak ez daukate behintzat helburu hori, ez? Eta gero beste zuka aipatutakoa, nik uste dut aldatu behar dela eredua, baina ez gauz bide horretan, ze azken finean hainbat tokitan aztertzen ari dira, bai jartzeko, adibidez hemen daukagu hartzanda, eta hartzandan pentsatzen duguna edo susmatzen duguna da, hor beste zabortegi bat jarri nahi dutela. Eta jakiteko jendea hori otsailaren 10ean, Kastainozen udaltegian egongo dela hitzaldi bat horretaz hitz egiteko. Nik uste dut oso garrantzitsua dela ikastea, olako gauza larriak gertatzen direnean ikasi beharko genuke, hori, aldaketa bat behar dugula eta ez jarraitzea bide beretik. Bai, zuk aipatzen duzu ikasi. Ze ikasi dugu Zaldibarren gertatu denagatik. Eusko Jaurlaritzak ez du ezer ikasi, ze azken hondakinen plana, Euskadiko hondakinen planean agertzen dena da Euskadiko zabortegi guztiekin, guztietan, bere kapazitatea handituko dela. Orduan, jarraitzen duzu bide beretik, ez bada Zaldibarren, beste batean izango da, baina gaur edo bihar gauza bera gertatzeko arriskua hor jarraitzen du. Eta gaiz aldatuta, Gasteizko epaile batek arrazoia eman dio hizkuntza eskakizuna ez betetzeagatik Laudioko udalean lanpostua galdu zuen langile ohi bati. Eta udal horri agindu dio langilea berriro har dezala. Lehen zuen lanpostuan edo antzeko batean. Zuek ze iritzi duzu horren inguruan? Nik uste dute lehenengo gauza da, batzutan esaten dana, hori nire askatasuna zure azten den tokian amaitzen dela, baina hemen hori nire eskubidea bebai hor gelditzen da, nik arreta euskeraz jasotzeko eskubidea daukat, eta pertsona hori bere lanpostura itzultzen baldin bada, eta nirekin topo egiten baldin badu, nire eskubide hori murriztu da egongo da, edo ez da bermatuko, ez da. Eta gero beste alde batetik, agian txiste bat izan da, baina entzunda daukaguna, telebistan agertu da, hainbat aldi eskareetan, hori aitzakia izan dela, epaiaren aldetik esatea oso zaila dela, euskera ikastea edo dana dalakoa. Orduan, txiste esaten duen moduan, medikoaren era joaten zara, eta titula ez badaukaz, medikuntza ikastea oso zaila da. Ez dakite, nik uste dute seriotasunez hartu behar dutela hizkuntza den babesa edo. Egia da epailearen argudioa nahiko bitxia izan dela, baina hortxe ez dago mamia. Arrazoia dauka Euskaldun berriontzat bidea, euskara erabiltzeko bidea ez dela samurra, hori egia da. Arazoak badaudela, eta jendea trebezi falta edo traketzak garelako hizkuntzekin, baina udalak hori kudeatu behar du, zuk aipatzen dituzun bi eskubide mota bat egiteko, alde batetik euskaldunok daukagun eskubidea geure hizkuntza erabiltzeko, eta bestetik langileon eskubide orokorrak. Eta hori batzeko kudeaketa ona egin behar du. Pertsona hori ez da jendearen aurrean egon behar, beste leku batean egon behar da. Epaileak esan duena da langilearen eskubideak ezin direla urratu bitarteko izateko eta ez funtzionario izateko. Hori izan da sententziaren mamia, baina egia da sententziaren argudio bitxiak deigarriak izan direla, ez da? Eta bestetik, Nafarroan administrazio publikoko lan deialdietan hizkuntzak baloratzeko dekretuaren zirriborroa aurkeztu zien Nafarroako gobernuak funtzio publikoko mahaiko sindikatuei ostiralean. Dekretu horren arabera, eremu ez euskaldunetan euskara ez da merezimendu gisa hartuko, bai ordea ingelesa, frantsesa, alemana eta euskalgintzaren kontseiluaren ustez, adibidez, atzera pauso ikaragarria da. Zuek zer uste duzue?
Hori ez da ulergarria, hori bai ez dela ulergarria, euskara zaila izango da, baina alemaniarra ez da errazagoa izango. Orduan, hori baloratzea, alemaniera edo ingelesa edo frantsesa eta ez euskara, Nafarroan arazo larri bat dago eta da hizkuntzak politikan erabiltzen direla. Eta politika eta hizkuntza nahastea oso negozio txarra da. Orduan, aldatzen ez baldin badute, horrela jarraituko dute eta hori ez dakar ezer onik ez hizkuntza erabiltzen dugunok, ez ikasleentzat ere. Gainera hori, nik uste dut falta dena da borondate politiko bat. Zuk esaten duzuna, hori da politika hutsa. Eta atzera pausua dela nik uste dut argi dagoela. Olako pausuak ematen direnean gero atzera botatzera izango da oso zaila, eta bide beretik joaten baldin bagara, akabo hizkuntza eta akabo bebai izaera eta jendearen nortasuna. Eta gainera, nik pentsatzen dut, jendea hori administrazio publiko batean, zuk euki behar duzu eskubidea zure hizkuntza eta gainera hizkuntza ofiziala baldin bada, arreta jasotzeko, eta ez dakit zenbat alemandiarrak edo ingelesak joaten diren administrazio publikora, nik hori bebai kontutan hartuko nuke, dinot, ez dakit ze kopurua izango den, baina segurazki euskaldun gehiago. Joango direla olako administrazioetara ez dakit zeo zer eskatzera, eta orduan beraien eskubideak bermatu beharko dira. Azken finean, administrazioak egin behar du kudeaketa geure eskubideak babestu ahal izateko. Horrela egiten ez baldin badu, eta gero pertsonak hartzeko prozesuetan, bai oposaketetan, bai hori irizpideetan, euskara ez bada agertzen, orduan ja txarto hasten zara bide horretatik, ez da? Zuek aipatu duzue, hizkuntza ofiziala ez da merezimendu gisa hartuko, baina bai beste hizkuntza ez ofizialak. Gainera, Euskalgintzaren Kontseiluak Zirriborroaren edukia aldatzera deitu du, eta Geroa Baik eta EH Bilduk dekretuaren kontra agertu dira. Aurrera egingo du dekretuak, uste duzue? Izango da politikarien arteko harremanen arabera edo oreken arabera, ez da? Haien artean hitz egin behar dute eta mahai gainean jarri behar dituzte lehentasunak, eta lehentasun horien arabera negoziaketa bat izango da, eta negoziaketa horretan igual ez, baina txarto hasten dira zirriborro txar batekin agertzen baldin badira mahai gainean. Nik uste dut, igual, bada momentua igual presionatzeko eta esaten dute gizartuen partetik, ez dakit Nafarroan zeo zer prestatuko duten edo ea kalera aterako diren, azken finean pairatuko dituztenak izango dira erabiltzaileok, ez? Dinot, orduan ez dakite negoziaketan beti dauz buruak edo dan alakoa, baina nik uste dute jendearen iritzia entzun beharko dela eta horretarako jendea zeo zer esan beharko du eta esan beharko du kalean. Baina arazoa da Nafarroan bi zati dituzula, eta batean hori ez da inolako arazorik, oztoporik, eta bestean bai. Orduan, hori ez areagotzeko, politikariek pentsatu behar dute, edo begirada, goi-mailako begirada bat, edo begirada luze bat, bota behar diote gaiari, eta ez pentsatu epe motzean eta aurrengo hauteskundeetan ze emaitza jasoko dudan. Bestalde, Elizan izandako abusuei buruzko ikerketa batzordeak lehen urratsa gainditu du Kongresuan. Unidas Podemosek, Esquerra Republikanak eta EH Bilduk ikertuko dituen batzorde bat sortzeko proposamena erregistratu zuten, eta PSOE eta Ciudadanos proiektu hori aztertzeko prest daude. PP eta Vox aldiz aurka daude. Elizako abusuak hizpide izan ditu Maider Galardi, kazetariak kolpez-kolpek saioan. Entzungo dugu. Eta kasu hauetan, Elizarekin zerikusia duten sexu abusu edo pederastia kasuetan, kasu asko zehatuta daude, itxita daude, denboraz ez, izten dialako. Orduan, halako batzorde bat egotea parlamentuan ahalbidetzen du behintzat nolabaiteko aitortza eta errekonozimendua ematea, nahiz eta juridikoki
askok ezingo duten bide bat segi. Eta horreatik ere badauka beldurra Elizak, eta normala dan bezala, biktimek ere badute beldurra gaia politizatzeko. Hori izango da erronka nagusia. Naiz eta alderdiek bultzatutako ikerketa batzorde bat izan, nola bihurtu gauza independiente bat, eta nola bai lana ondo egingo duna, espektakulo eta zirko politiko guztiaz aparte. Aitortza eta errekonozimendua izan ditu izpide, zer uste duzuzuk, horrela dela? Printzipioz, nik uste dut arazo historikoa izan dela gure gizartean Elizaren boterea, ez? Daukan boterea, azken finean aurreko egunean hori matrikulazioa buruz hitz egin genuen, baina hau are larriagoa ikusten dut ni neuk. Eta nik uste dute azken finean Elizak baditu hori impunitateak ematen diren eguneak, hor sartzen da beraien epai propioak dituztela, ez dute ohiko justizia edo aurrera eramaten edo errekonozitzen edo analakoa. Eta nik uste dute fijatu behar garela, batez ere Frantzian eta estatu mailan egiten ari diren gauzak, ze kriston aldea dagoela. Bai, dinot, indemnizazioak dagozkionez. Baita ere, hor gauzak erdi publikoak egiten dira, hemen informeak hori egiten ari dira, edo Eliza propioak, eta ez dute publikatuko, ez dute publikoan jarriko, eta nik uste dut hori, ez dakit, seriotasunez hartu beharko dugu, zedan eskutuan egiten dute, azken finean Eliza boterea daukanez, ez dakigu noraino helduko den, haiek nahi duten puntura arte, noski, gero, hemen bai dago konfidentaltasun kontratuak sinatzen direnak, orduan dana gelditzen da hor itzita. Suposatzen zen hori haurrak babesteko lege berria, suposatuko zala aurrera pausu bat, baina hor berriro muga mantendu da, hori preskripzio muga, bai handitu da, eta orain da 35 urtekoa, baina nik uste dut muga horiek apurtu beharko direla, ze azken finean nolako kausoak ateratzen dira, urte asko pasatu ostean, eta nik uste dut arazo hau oso larria dela, eta batez ere hori, Eliza daukalako kriston boterea hemen, eta egiten du nahi duena gutxi gora bera, eta iaia instituzioen baimenekin, ez dakite oso holan bota aldala, baina oso kezkagarria da. Eta gainera nik uste dut, badakite, azken finean, abusadorek dira depredadorek, haiek badakite noren gana joan aldiren eta nor ez da, hor bebai klase soziala nabaritzen da, ez da gauza bera, joaten direnean a las misiones, ez dakiz lan esaten den, eta hor aprobetsatzen dute olako gauzak egiteko, edo doaz ahultasuna ikusten duenean ara joatzen dira, nik uste dut arazo larria dela, eta bada momentua, bai parlamentuan, bai komisioak, bai alderdiek, bai instituzioek, hori magain gainean ipintzeko eta zeo zer egiteko. Eta batez ere ez berriro bektimizatu pairatu dituzten pertsonak, ez? Olako prozesu batean superluzea dela, komentatzen zuena, ez? Azken finean, erabiliko duten beraien jokoak edo politika egiteko, uste duten dela oso kezkagarria eta oso zaila lantzeko. Bai, drama pribatua izan da, eta arlo pribatuan ezaguna zen edo susmatua zena, orain publiko bihurtu dugu, eta hori da lehenengo berri ona, publiko bihurtzea eta mintzaga izatea kalean, baina hurrengo pausua izan behar da ikertua. Ez bakarrik ezagutua, baizik eta ikertua, eta fijatu naiz, Frantzian, zuk aipatu duzu, Frantzian egin duten batzorde independientearen ostean, nola aurkitu dute 3.000 pederasta, 3.000 pederasta, eta erraz esaten da. Eta orduan, hemen estatu mailan gauza bera egin behar dugu, eta jakin behar dugu noraino iristen da arazoa. Aipagarria da hemen Espainia mailan Eliza Katolikoak izan duen jarrera ez proaktiboa, eta Alemaniako Muniken adibidez Elizbarrutiak berak egin zuen txostena eta ikerketa, eta hemen arlo politikoan egin behar da, baina politikoan ala ez egin behar da, eta dena jakin behar dugu. Nik uste dut gardentasuna da eskatu behar duguna, azken finean jakin nahi dugu zer dagoen eta zer egingo den.
Eta hori da gako, azken finean Euskal Herrian, aurreko gunean komentatu genuena, bai hori immatrikulazioari dagokionez, dagoen hori, zenolako negoziak eta dagoen horratzean, nortzuk babesten dute, ez dakit noraino heltzen da Elizaren boterea. Ez gaude ez dakit zein hamarkadan, nik uste dut badala momentua hori mozteko eta ez dakit gauzak egin behar diren moduan egiteko. Bai. Egia, errekonozimendua egian du oinarria. Egia ezagutzen ez baldin badugu, zuk aipatu duzun errekonozimendua ez da iritsiko. Egia ezagutu behar dugu, eta gero bai, errekonozimendua iritsiko da, eta espero dugu justizia bebai pederasta horientzat. Gainera, EH Bilduk, Esquerra Republikanak eta Unidas Podemosek proposamena aurkeztu zutenean, adierazi zuten arazo historikoak izan direla nazioartean. Horrela dela, uste duzue? Bai, guztiz ados. Historikoa eta mundiala. Irlandan aurkitu dute, Estatu Batuetan, Frantzian, Alemanian, non ikertzen dutenean, han agertzen dira arazoak eta edatuta dago edonon, eta Eliza Katolikoaren eskutik, behintzat. Gero beste eliza edo beste erlijio mota batzuk egongo dira, protestanteen artean ere aurkitu dira, baina Eliza Katolikoak da, zuk aipatu duzu, boterea izan duena dena estaltzeko eta dena zegoen moduan usteko, eta hori da urratzen ari dena. Bai, gainera, ematen du, aurrekoan komentatu genuena, erdi antolatuta dagoela, azken finean, olako gauzak salatzen direnean, nahi daukate beraien protokolo propioa, aldatzeko hori erasotzaileak beste leku batera egoteko jende antzekoarekin, egiteko gauza antzekoak, orduan, haiek daukaten beraien protokolo propioa eta horrek nik uste dut, hor nabarian gelditzen da beraien ardura, ez? Zuek protokoloak ezarete konturatzen ez direla zertarako balio, zeo zer aldatu beharko da. Eta gero zuk aipatutakoa eta oso garrantzitsua iruditzen zait, komunikabideen ardura, batzutan gaiak aukeratzerakoan, nik uste dute azken finean 11.000 gai dauz egunero, baina oso garrantzitsua da zeintzuk hartzen diren eta zeintzuk mahai gainean ipintzen diren. Azken finean aurreko egunean bebai hitz egin genuen hori tarifazoa dela eta hasieran igual teleberri guztietan agertzen zen, bueno, gaur pikoa da ez dakizein, baina batean ez bada agertzen ematen du ez dela arazoa mantentzen, eta arazoa mantentzen da, eta olako gauzekin gauza bera, edo eraso sexistak daudenean, eta bostean heltzen denean, hor gauz, telebista guztiak, aldizkariak, egunkariak, pilpilean horretaz hitz egiten, baina hori urtean zehar gertatzen diren gauzak dira, eta ez dira horretaz, ez dugu horretaz hitz egiten egunero, eta igual egin beharko genuke. Biktimentzat arazoa jarraitzen du egunero. Hori, errekonozimendua lortu arte hor mantentzen da, eta horrezegatik agertzen dira banan-banan bere historioak kontatzen, eta horrezegatik entzun behar ditugu historio horiek, ikertu behar dugu, eta gero bai, errekonozimendua helarazi. Eta proposamenak lehen urratza gainditu du dagoeneko, zer aurreikus daiteke? Aurrera egingo du? Nik espero dut baiet, eta espero dut baiet zentu honean, esan nahi dut, bai justizia bat lortzeko, eta ez gelditzeko bakarrik ikerketetan, eta jendea hor ez dakit, erdiskutatuta gelditzeko. Nik espero dut baiet, baina ez dakit. Hori da, zalantza. Arlo politikoan sartzen baldin baduzu eta ikerketa batzordea osatzen duzunean, egia lortzeko modukoa bada, baina justizia lortzekoa ez da. Justizia lortzeko epaiketetara joan behar duzu, eta epaimahaiek zigortu behar dituzte errudunak. Eta horretarako ez du balio. Bai, frogak biltzen dituzu, baina gero froga horiek sententzia bihurtu ahal izateko, arlo politikoan hori ez duzu lortuko. Orduan, ikuspuntu horretatik ere zalantzak ditugu batzuk, esanez, egia lortzen baldin badugu eta horretan geratzen bagara, azken finean mesede bat egiten diegu errudunei. Orduan, hori ere moldatu behar da eta ondo ikusi behar da. Eta bebain ikustu dut zaindu behar ditugula biktimak berriro biktima... Ez biktimatzeko, bai. Hori da, azken finean prozesu hauek oso luzeak direnez, nik uste dut horre jendea zaindu behar da, orokorrean, ez?
Osea, nik uste dut hainbat esan duguna hori Zaldibarren dinot, hori epaiketen rollo hain luzea denez, nik uste dut batzutan gehien pairatzen dituztenak egunero, zuk esaten duzun bezala, ez ditugu zaintzen behar den moduan edo, ez? Eta hori, kezkagarria da. Hementxe utziko dugu, eskerrik asko Jose Ramon Becerra eta Laitzar Gandoña gurekin izateagatik. Eta jarraian eguneko albisteak Carolina Suárez lankidearen partetik.